Don kikilikon. Badakit ez didazuela sinestuko, baina egia da. Gaur gauean oso amets gaizto bat izan dut. Lo egin ezinik nengoela amesten nuen. Eta jakina halako batean esnatu egin naiz. Zotin moduko batzu entzuten nituen. Zerote? Serafinak aso? Ez, serafinak zurrunga lodiozenak sortzen ditu. Eta ipiapaiek oso finak ziren. Lastimosoak. Lehiora atera naiz, eta ez dakizuela zer ikusi dudan. Elefante bat negarrez. Zer gertatzen zaizu galdetu diot, eta berak, ezin dut lo egin. Eta lehio ertzean eserita, bili bombolo sendalo kantatu egin diot. Berehala hartu du loak elefantea. Serafina ordea, esnatu egin da. Kaskarreko ederra eman ditu. Zerraldu utzi nau. Gaur goizean berriro esnatu nahi zenean, ezertaz ez dela akordatzen esan ditu. Nere burua bai, ondo akordatzen da bai, ondo gogoratzen ala jaina. Zerraldu utzi nau. Gaur goizean berriro esnatu nahi zenean, ezertaz ez dela akordatzen esan ditu. Nere burua bai, ondo akordatzen da bai, ondo gogoratzen ala jaina. Latzak gertatzen zaizkio Serafin gizara joari. Oraindik ere bazkaria kolkoan daukagula, kaixo lagunok. Gaurkoan inguruan zirimara, txirri, mirri eta txiribiton dabiltza. Iepa kuadrilla. Hola, Jaime, potxolo. Kaixo, Jaime. Aizak, zer dela eta ditu gaitukuna etortzeko? Bueno, egia esamar badizuet, gure lehiaketak urte askotan debuluzon izena eraman du, baina orain aurtengo honetan aldaketa zenbait izan dituenez, jende batzuk proposatzen dute ea zergatik ez diogun debuluzon izen hori aldatzen edo. Debuluzon izena aldatzea! Ni pentsar! Baina, erotu inalditu ba! Ez da nire kapritxoa, eta zera pentsa. Baina, bezergatik, Jaime. Ara begira, ez da nire kapritxo zera bat, baina jendeak... Ez dago aldatzerik, galeazita, mirrik esan dut, agindu egin du, akabo! Ja, utziok hitz egiten, mirri. Hori. Zergatik? Guzti hori entzun ondoren, zuzendaritzaren gana jonian, eta ea bereiek ze esaten zuten galdezka zer. Eta ziur badakida zesan zuten, memelo majadero kalamila ez zekio zoiek. Ba, entzidaten ba... Mirri! Hau izaso izena. Zerrik ez diak ugatzen uzten? Mirri. Araz esan zieten, Dondon Kikilikoneko nagusiak zuek zineten ez, horrelako erabaki garrantzitsu bat zuei zegokizuela. Esaten nian, zuzendaritza beti jendeik listona jartzen duzte. Tia. Jendeik listona jartzen zuten, Google, mirri bat esan, Dondon Kikilikoneko nagusia. Uz ditzagun zuzendaritzakoak, eta ze iritzi duzu zuek debuluzon lehiaketari izena aldatzeaz? Imposiblea. Ezin eskoa. Ez Txibiton? dago inola zera. Ez dakit ba... Txibiton, oa meserez da piano gainen utzi dudan hori ekartzak. Pianoa ez, Gainekoa bakarrik. Ez zaiz ba eritziz aldatzen hasia izango? Ez, nolaz, ez. Baina, pentsatzen dudana da, eta Jaimek aitatu dunez, hainbatek esan diotela, debuluzon izen hori aldatu beharko litzatekela, eta zergatik ez dugun erarik demokratikoenean, zera izena aldatzen. Demokratikoenean. Erarik demokratikoenean. Baina. Pentsatzen dut, Jaime, proposamen konkretoak izango dituala, hau da, izango dituala izen batzuk, ez? Ara, esate baterako. Dondon Kikilikoneko produkzioak proposatzen duen izena, Don Lehiaketon. Don Lehiaketon. Galtzontzilo marka bat emateik. Tira, Don Lehiaketon. Txartela,
egina dago, sar dezagun txapela barnean. Txerto. Holaxe. Segi, balda besterik. Bai, errealizadore jaunak esate baterako proposatzen duena, mobila. Mobila? Mobila? Hori ez zeugan gaizki, basetia zigatik esaten duen. Zergatik? Jakina, lehiaketan, usu, azken, automobilak emango ditugulako sari. Ez, gaizkiari ez. Mobila Gaizkiari ez, horixe, zer esan nahi du. Munduko oparirik bikainenak irabazteko lehiaketa aparta. Errealizadorea, beti errealizadorea. Hori zena este borrazte, inorken egin unas goz. Deburuzo. Ta besterik, Jaime, haure txapelera. Egia esan, aldaketak daudenez eta nine honek ere. Hik ere. Tipo berria eta toteria aldaketa proposatzen ikusteek. Revoluzio bat duka, revoluzio bat. Ez da nire eritzikoa, baina nire amak esan dit, gure amak esan dit, ea zerratik ez digun deitzen, Jaimerekin irabazi. Jaimerekin irabazi! Eta segan irabaziko de Jaimerekin. Jaimerekin? No aguatzen, ja. Esaldi kontatu, programa honetako itxarran orden. Mirri! Araba, ikustagun bat programa honetako ixerraren eritzia. Jaimerekin irabazi. Hau ere, zulora. Nire iritzia? Ze? Aldatzekotan... Ikere izen aldatu nahi aldu. Begira. Baina Mirri ez aluan esaten debuluzun behar zuela eta bat eta bezeta orain izte. Bai, baina horrela guen pixka bat pentsatzen jarrita, apurtxo bat demode iruditzen zaila. Demode. Bai, eixin egokiagoak egon zidezkek, esate baterako. Mirrilandia. Eix? Mirritegi. Mirritegi. Bosikia dauela da hona. Super Mirri Star Show! Mirri. Ire izena azaltzean nahi badu, zergatik ez du gauza xeago baina kutxunago, lastanago bat hartzen. Mirritxo edo mirriren txokoa. Mirriren txokoa. Bai. Oso polita pentsatua. Ira ba. Mirriren txokoa jarri. Mirriren Mundu guztiak izango du mirriren txokoa. txokoa. Oso polita. Hau ere, zulora, eder. Hori aterako du. Hori. Eta nik ere badaukat proposamen bat egin beharra. Debuluzon noski beti izan dena, eta nire ustez beti izaten jarraitu behar lukeena. Letra haundietan jarriko dut gainera. Zon. Itxiribiton, debuluzon? Ikere debuluzon? Ikere bai? To. Ea zer dion gure txiribitonek. Nik irakorri gaiak, garri. Txiribitan, kampeon! Oso ona, podolotzi. Tira ba, hau ere txapelera. Besterik bada? Badira zenbait, baina tira, txapela bete-bete egingo zaigu. Orain, esan dudan bezala, erarik demokratikoenean egiteko, soka demokratikoa aterako dugu. Bai. Eta soka demokratikoa izango da hori aukeratuko duena. Baina horretarako lehendabizi ondo nastu beharko ditugu. Bai, Ondo nastu, hoxe. paper guztiak ondo Batez ere, mirrina atera dedin azkareta korrika, Hori da. Orain hauts magikoa bota beharko dizkiogu, noski, hauts magikoak, mirrirenak, txirriren hauts magikoak, Jaimeik ere bota hitzak. Kitxo, nahikoa nago ni, segi. Eta orain isiltasun orokorra beharko dugu, noski. Izango baita gure soka. Nasturik bat aukeratu beharko du, eta ea, poliki, eta ea ze aukeratu duen gure soka magikoak. Ara! Debuluzon! Debuluzon! Beraz, naizta guztiak hori esan, debuluzon izaten jarraituko du gure lehiaketak. Tira, soka demokratikoak esan baldin bada, beste zeinik ez daukagu, horrela izango da beraz. Debuluzon, gure lehiaketaren izena. Zuek parte hartuko altzen debuluzonen? Bai. Gai asko dakizkin nik. Nik helduaren egingo diet. Eta txibiton? Txiribitonek egingoik aurrarena. Aurrarena? Bai. Ez. Eta gaztea txirri? Bosta jola, baina nik ere gustora parte hartuko nuke debuluzonen.
Bueno, batira, esaten izuena, Debuluzonen parte hardezakezu zuek ere, 3 hauekin karrerarik ez du egingo eta bidali azkar postaltxo bat, Don Kikilikon 625, postakutxatila Donostia, postaltxo bat lehen bai lehen. Eta orain, iruditzen bazaizuek kirrikitarraka, goazen altxorraren bila. Ni Fermintxo naizen bezala, hau dela altxorraren uartea. Hemen, bi pauso eskubira. Bat eta bi. Eta zer? Eta 3 eskerrera. Bat, bi eta 3. Eta orain ba, azterrik. Segi aurrera, madau txilipurdi, ia iritsi dela eta... Oso nekaturik nago. Eta begiak lausotzerainoko egarriak eta goseak nago. Uste dut bisita daukagula, izkotatzera noa. Segi, hause dela lekua uste du. Txepiroiak saltzan, nolako gustoa ematen diran hemen. Tripatxoan, laiztera altxorra, nirea izango dela jakiteak. Erroke kapitaina, gure eskuetan, zure eta nireetan. Ondo, Xelipurdi, bion artean banatuko dugu, altxorra. 3 artean. Nola diozu? Ni naiz izan? Ez da ni ere. Beno, haizea izango zen orduan. Bai, haizea. Ikusten, haizea. Aztioa jodi. Orain, altxorran onden jakiteko. Irakurtzazu planoa. Ez, irakurri zazuzu. Nik ezin dut. Atzo bertan hasi nintzen irakurketa ikasten. Zeuk irakurri. Beno. Azta! Ikustaguma. Aiba! Zer orain. Betaurrekoak etxean utzi ditudala. Betaurrekoak etxean utzi. Eta zea jola dio, betaurrekoak etxean uzteak planoa irakurtzeko. Irakurtzeko betaurrekorik gabe, nik ezin dut irakurri. Ezin irakurri? Eta nola ingo dugu bada, altxorran onde jakiteko. Eta neri galdetzen didazu? Nahi baduzua ni lagunduko dizuet. Eta non demontrerik irten aizi? Eta ze jola dio nondi datorren. Otarra izkak eta karran barroak. Baldakik irakurtzen. Bai, kapitaina noski bai. Hola garroa binagretan, ondo irakurtzen baldakik. Bai, kapitaina. Bostutzen hau. Zau, irakurtzak bada azkar. Bueno, bai, begira, biok batera urreratu zituzten ben arbolera. Honeaino, hemen txe biok batera. Elkarrekin Xilipurdi. Biok begiak itxi behar dituzue. Iluntasunean gainera. Bai, eta orain bai. Eta? 3 pauso aurrera. 3 pauso aurrera. Bat, bi eta 3. Eta orain, eskuinaldera itzuli eman. Eskuinaldera itzulia. Aberatxe. Ondo? Bai, orain 4 pauso aurrera. 4 pauso aurrera. Bat, bi, 3. Oso divertigarria. Begira, orain, beste 8 pauso gehiago. Baina luzeak, Hasi gaitezen. Bat, bi, 3, 4. Azerulako baino hartu duten. Eskorrak, erroka kapitainak badakiela ibilitan. Nik, seguru nago, hemen dagoela altxorra.
hasiko naiz. Zapixua duten harri zarra. Ai, ba! Hemen dago gofrea! Kamioi, wow! Zer polita! Agur erroke kapitaina eta madame Xilipurdi! Aurrera, madame Xilipurdi! Ituntzen naizela. Etxo! Ituntzen naiz. Eskerrak erroke kapitainak ondo igeri egiten dakiela! Eta nire soinikoa? Lasai, altxorrerekin dena ordainduko dugu! Hemen dago, Franco! Orain bai aurkituko dugula! Hemen dago altxorra! Hemen dago altxorra! Ea zer dagoen barneon! Ikusi. Biok batera, bat, bi eta hiru! Aida batean Debuluzonen sartuko gara. Aurrari froga erraz bat, gaztea zer moduz dabilen hizkuntza arloan ikusi, eta azkenik 10 galderak helduak berak aukeratutako gaiaz guk 10 galdera egingo dizkigu. Eta noski Debuluzon amaitu horretik taldekako froga gaurko honetan Dondonki Kirikoneko paretak txukuntzen jarriko ditu gure lagunak. Paretak pintatu egin beharko baitituzte. Gaurkoan salsako gure lagunak Otxandiotik datoz, eta Pikako gure lagunak aski ezagunak guztiontzat, izan ere 3. programa baitute gurekin gaurko honetan. Usurbildik datoz, Josemari, Koro eta Ainoa. Eta besterik gabe, has gaitezen, Elisabet Etxanobe, aurrera. Kaixo Elisabet, zer moduz, ondo? Bai, Nortzu etorri zarete? Marino, Itxaso eta ni. Eta zuen artean zer zarete? Lagunak. Lagunak besterik ez? Bai. Otxandiokoak zaretela esan dut, zer nolako herria da Otxandio? Polita. Polita? Haundia alda? Ez. Ez da haundia? Ez. Bueno, lehenengo froga zuretza izango da. Konforme, Elisabet? Bai. Puzle bat osatzea izango da zuri ipiniko dizugun lana. Iruditxo bat osatu beharko duzu, guk 6 zati emango dizkizugu, eta zuk 6 zati horiek konposatuz, irudi bat erakutsi beharko diguzu. Konforme? Bai. Ulertu duzu, ezta? Bai. Listo ba, demora. Bi. Lau, ez lau ez. Bi, 6. Hiru. 5. Eta, lastima baina, etzen 2, 5, 6, bat, eta 4, 3 zen. Oantxe ikusiko duzu hortxe, nola osatzen zen. Zeingo dugu, lehenengo aldia, baina tira. Lehenengoan utxean, baina tira, oain goazen Pikako gure lagunengan. Ainoa Mujika, aurrera. Zuia Dondonki Kirikonen jaioa zara, ez da hemengo martxa ezagutzen duzu? Nik neonek baino beto. Ze sari eramatea gustatuko litzaizuke, Ainoa? Musika kate hoi. Musika katea gustatuko litzaizuke? Ea basuerteri badagoen. Zurire froga berdina ipiniko dizugu, puzle bat izango da zurea, 6 zati eta irudi bat konposatzea. Ulertzen diazu nundi nola, ezta? Ea ba, denbora. Bi, 3, etxoin.
lau, iru, bi, bost, eta sei eta bat. Noski, oso ondo. Oso ondo. Amar puxtarri beraz, pikako gure lagunentzat. Miren itxaso horti dezarate, zure txanda. Zuri, Miren, esan didate, herritako jaiak izugarri gustatzen zaizkizula. Bai, Zein herritako jaiak dira mundialenak? niretzako otxandixokoak. Otxandixoko herri bertako jaiak? Ze izaten da? Jai asko izaten da? Festa asko? Egun asko ez, baina... Baina ze goten da? Ba, dantzaldia gabetan eta... Bueno, Alixe, betea jaietan bezain ondo pasatzen duzun hemen ere. Letra multzo bat ipiniko dizugu zuri, 10 izki jarriko dizkizugu, eta 10 izki horiekin ahal duzun hitzik luzeena osatu beharko diguzu. Bat bada 10 izkiekin osa litekena, ura asmatzen baduzu 10 puxtarri, eta bestela berriz, izki bakoitzeko puxtarri bat. Konforme? Ulertzen duzu nundi nora, ezta? 20 segundu beraz, 10 izki horiek. Denbora? Hitz bat esaidazu? Noski. Noski. Baina hor ez dago horik, Elisabet. Lastima, baina utxean geratu beharko. Baina... Nik gezurri ez dut esan, izki horiekin, 10 izkiritako hitz bat sortu zitekeen ikusi ba. Ikuskizun. Konforme? Lastima izan da beraz. Bueno, Josemari Izeta, eure txanda duk orain. Joan zen astean pintxazo konpontzen jaioak zinetela erakutsi zenuten, ezta? Asko ensaiatu altzeruten ura? Zerbait bai. Baina, bueno, jaioak genik batzuk ez ditek galasaten. Ez, ze, nahikoa kostatzen zaizuelako edo? Batzuk galasate ditek eta... Gaurkoan pareta pintaketa izango duk? Bai. Bat ere ensaiatu alduzu edo? Ez, aspaldi honetan ez, baina, bueno, inoiz ingabeak ez gaituk. Inoiz egin gabe getzerate. Bueno, batira, barkamen txiki bat eskatu berri zuet, zelen 10 izkitako zera dela esan dut, 10 izkitako hitza dela, baina 9 izkitakoa zen, tira. Lapsus, txiki bat besterik ez da izan. Hiri ere antzeko zerbait egingo diau, 9 izkitako hitz bat osa liteke hor, baina txikixiago ere izan daiteke. 9 egasmatu ezkero 10 puxtarri, eta bestela izki bakoitzeko puxtarri bat. Konforme? Demora beraz. Denbora bukatu duk, hitz bat ztiak esango? Bat ere ez du asmatu, tira. Ba... Kuluxka da zen beraz sortu zitekeen hitza. Bueno, tira, azken tartera guazen. Marino Soleta, aurrera. Kaixo Marino, espaldiko, zer moduz? Ondo. Ondo. Perretxiko biltzaile amorratu zaitu duzu, ez? Bai. Esan digutenez. Zer moduzkoa izan da aurtengo perretxiko urtea? Ba, aurtengoa bastante ona, baina emeteko horrea izango dela ona. Izango da, hobea? Bai, hobea, bai. Udazkenean betik izaten delako ona. Bueno, iruditzen bazaizu, guazen galdezka, Bai. ea lehenengo itauna. Euskal Herriko perretxikorik ezagunenetakoa da, gusto oso ona, aurkitzeko erraza eta ugaria gure basoetan. Neguan jan ahal izateko ari batetik zintzilik lehorturik kontserba daiteke. Rosiñol deitzen diote Katalunian. Euskaraz nola? Saltza perretxikoa. Saltza perretxikoa, noskiz. Edo xuxa, edo zisa. Xuxa horia. Edo xixa horia, hoxe baietz. Lehenengo galdera. Bada perretxiko bat Lactarius deliciosus izenekoa. Euskaldunok esnegorri esaten diogu berez duen kolore gorrixkagatik. Deliciosus dio bere izenak, baina jango altzen ukezuk? Ni bai.
Bai, oso ona delako, ezta? Niskalo. Hoxe, baietz. Hygrophorus marzuolosi euskeraz elurrezko deitzen diogu. Zuria da, 5-12 zentimetrotarakoa, haragitsua, borobila, motz eta lodikotea, baina zein da Hygrophorus marzuolosen ezaugarririk garrantzitsuena? Lehenengoko perretxuko urteten da bena. Onoski, urteko lehenengo perretxikoa dela edota martxuko perretxikoa. Bada beste Hygrophorus bat, Hygrophorus puniceus izenekoa. Guk ezko gorriz ezagutzen duguna. Ze garaitan sortzen da ezko gorria? Ze garaitan sortzen da? Udazkenean. Udazkenean, erdialdean, bai. Gibel urdina, Amanita phalloides perretxiko hilkorrarekin nahastu daiteke bere itxura eta gainaldeko kolore berdexkagatik. Baina ze desberdintasun dira gibel urdina eta Amanita hilkorraren arteko nabarmenenak? Ba, Amanita hilkorrak daukela hiloa da bolba, eta gibel urdinak ez daukela bat Hoxe, eraztuna eta bolba ditu dela Amanita hilkorrak. Oso ondo zoaz, ez da? Momentuan bai. Perretxiko kontu hauetan. Ontobeltza kontua berez ezagutuko dituzu, ez dakit ni nola. Ontobeltza izango da ziurrenera ere gure herriko perretxikorik preziatuenetako bat. Ontobeltza, baina bere izen zientifikoa nola da? Boletus aureus. Boletus aereus, ondo da. Ontobeltza eta onto zuriaren artean zein ezberdintasun dago? Ez dago haundirik, baina haundiena dagoena da, bata daukela txapelian aterziopelo dana eta bestia ez dela hain zera. Ez dela hain zera, aterziopelatua duela. Aterziopelatua dela da beltza bizkate gorriago dela. Noski, oso ondo. Bultzionto izenez, bide estuko trenbide bakar batzutan aurkitzen den onto gazi estimatu bat ezagutzen dugu. Esango altzen duke onto honen ezaugarririk nabarmenenak, bultzionto izenez, bide estuko trenbide batetan, trenbide zenbaitetan aurkitzen den onto gazi estimatu bat ezagutzen dugu. Esango altzen izkiuke onto honen ezaugarririk nabarmenenak? Boletus pinikola? Ez, lastima, ez dago bultzionto izeneko perretxikurik. Ez da bat bere ere. Lau Amanita izena aipatuko dizkizut. Lau Amanita izena aipatuko dizkizut. Amanita phalloides, Amanita cesarea, Amanita berna eta Amanita virosa. Hauetatik 3 dira guztiz hilkorrak eta bakar bat jateko ezin hobea eta atsegina. Zein da perretxiko gustagarri hau? Kuletrua ero Amanita cesarea. Amanita cesarea, euskal. Cesarea. Azken galdera hauxe berriz. Amanita cesarea, aitatu dugunez, zelako arbola mota duten basoetan agertzen da gehienetan? Zein arbola, bai? Gehienetan, aretz ero bestela kastainoa. Kastainetan, aritz eta pagoetan ere. Beraz oso ondo, esan... Pena izan da, Marino, baina guk galdera, ez dakit, zirikatzeko galderatxoa genukan hor bultziontoa, ez da hori liburutan agertzen, eta horregatik ez da zera bat. Baina oso ondo, ze 18 bustare lortu dituzu, 9 izan baitira, zuke asmatu dituzun galderak. Guazen Koro González, Pikako gure lagunarekin. Kaixo, Koro? Haupa, zuk historia duzu beti gai, eta oraingoan Bizkaiko historia. Ondo ezagutza duzu Bizkaiko historia ere? Ikusiko dugu. Ikusiko dugu, ezta? Bueno, lehenengo galdera beraz. Hasieratik hasteagatik esaidazu Bizkaiko ze lekutan aurkitu diren giza aztarnarik zaharrenak. Santi Mamine. Claudio Ptolomeok zioenez, inguru honetan bizigaren jendeak guztiak euskaldun izan baino lehen bestelako izen arraro batzu omen genituen. Paleolitikoan Bizkaian kokarturik zeuden tribukoek ze izen zeramaten? Karistiarrak. Karistiarrak. Edeba eta nervion nartako. Karistiarrak gehien batean, ezta? Bizkaia lau zatitan banatuko bagenu, Bilbo eta bere ingurunea batetik, lurralde lauak bestetik, zer beste bi lurralde ezagun eta garrantzitsu faltako lirateke? Durango aldea eta Enkarterriak. Oso ondo. 13. mendean, Durangaldeko biltzarrak leku berezi batetan egiten ziren. Durango bertatik hurbil dagoen leku eder batetan. Gerediaga. Ze izen zuen leku honek? Gerediaga. Gerediaga, noski. 1300 urtean fundatu zuen Bilbo herria. Ze izen zuen Bilboko fundatzaileak? López de Haro. Diego López de Haro. Gaur, orain arte denak, Gaur, bitalde oso
Oso sakon etorri zarete, dena estudia eginda. Bizkaiaz ari garenez, Gernika aitatzea beharrezkoa dela uste dugu, baina esaiguzu gaur egun zein den benetazko Gernikako udalaren izena. Gernika eta Luno. 17. mendean, Bizkaian sekulako errebuelta herritarra egon zen 1631-1634. Errebuelta hau izen propio batez da ezaguna. Oroitzen altzara ze izenez ezagutzen den? Gatza matxina. Gatz matxina da, ezta? Gatz pilaketaren matxina da. 19. mendean hasi zen Bizkaiko industrializazioa batipat ibai ezagun baten inguruan. Ba aldakizu ze ibairen inguruan? Nerbioien inguruan, oski. Azken aurreko galdera, 1937an Gernikaren sarraskia pasa ondoren, Bilbo inguruan eta Bizkaiko hiriburua guztiz harrapagaitza bihur zedin, defensa sistema famatu bat osatu zuen Errepublikar Ejertzitoak. Ze izenez ezagutzen zen Bilboko defensa osatzen zuen sistema hau? Gerrikoa. Bilboko burdinezko zinturia edo gerrikoa. Eta azken galdera, aspalditik agian inork ez daki noiztik, Bermio aurrean dagoen Izaro irlara Elantxobe eta Bermioko alkatea joaten dira. Izaro berea dutela adiraziz. Izarora noski barkuan iristen dira, txalupaz iristen dira, baina han daudela zer egiten dute Izaro haiena dela adirazteko, Elantxobe eta Gernikako barkatu eta Bermioko alkateek. Izarora joaten dira txalupaz. Eta zerbait egiten dute Izaro berea dela adirazteko. Igota jetxi edo horrelako zerbait. Lastima, tela bat botatzen dute uretara. Bueno, tira, ez da... Ez da bat ere gaizki egon, 10 galderetatik 8 erantzun baitizkigu korok. 18 puxtarri salsak eta 26 pikak. Oraindik puxtarri gutxi xamar dira, baina izango da bai, izango da puxtarri gehiagorekin, sari zenbait emateko aukera. Ikustitzagun zein sari izango diren. 200 puxtarrirekin EASO kaleko bengoak eskaintzen duen organo hori eskuratzeko aukera legoke. Musikartek dakarren piano hau 300 puxtarri balira lortutakoak etxeratzeko modua. 200 puxtarrirekin ordenagailu bikain bat eta eskuratutako puxtarriak 100 izan ezkero, Etor argitaletxeak eskaintzen dituen bere argitaldapenak Itsasoa, Euskaldunak eta Mendiak. 80 puxtarrirekin berriz musika kate bikain bat eta 60rekin kitarra. Eskusoinua akordeoia 50 puxtarri lortuz gero eta hau ez aparte beste zenbait sari ere. Ara ze gertatu zaigun, Dondon Kikilikoneko margolariak gripea harrapatu ez digu ba, eta paretak pintatu beharrean geunden, eta zuei eskatu beharrean aurkitzen gara margolaria ezpaitaukagu gurekin. Pareta pintatzea izango da salsa eta pikako lagunentzat jarriko dugun lantxoa. Batek pareta txukundu egin marko du eta lurra ondo estali, bigarrenak margotu eta azkenekoak guzti-guztia jaso eta txukun utzi. Presto zaudete beraz, ekin lanari!
Usurbilgo gure lagunei emango dienik ez da. Hoi arroltza jarri, pintxazoa jarri, pareta jarri eta dena dela asmatu eta gainera irabazle gertatzen zaizkigu. Usurbildarrak kanpeon gaurkoan ere, 4. programara etorriko dira, eta, bueno, 26 puxtarri zenituzten lehendik, 35 orain lortutakoak 71, eta joandako asteetan lortutako 124, guztira 185 puxtarrirekin Usurbildarrak 4. programan ikusiko ditugu. Aio beraz, eta Otxandioko gure launak, etorri ordezkari bat, nahi duzuna? Zuzer horre, ezta? Itxaso. Zaila izan da lana edo? Ba, niko zaila. Bueno, tira, puxtarri batzu dauzkazu, 18 lortu dituzue lehen txampa horretan. Apustu egiteko aukera daukazu? Apostatuko dugu. Ze apustu egin maruzuen, ze horrek idatzi egin maruzu hortan. Eta... Berbe. Idatzi eta buelta eman horri. Bueno, ba, apustua egina dago, orain ruletari bueltak eman, eta ea ze irteten den. Ea ze irten den. Lastima izan da, benetan lastima izan da dena den ikus dezagun ez dagoela inungo tramparik. Zera 3 pailazoak hor baitaude. Bai, ikusiko diren bezala. 3 pailazoak hor baitaude. Tira, ikus dezagun ze apustu induzun, alperri da, baina 18 apostatu dituzu, ezta? Guztiak apostu egin dituzu. Bueno, zeingo dugu lastima da, baina zuk ez zaitu horrela bidaliko, ez zaituzte Otxandiarrak horrela bidaliko, bati bat gainera perretxiko kontuetan seko liluratu egin behar gaituzue, eta zenbait gauza izango ditugu, geure artean. Txirri gure launa non dabil? Baldator? Banator, bai, banator! Hemen ditugu, bueno, zorionak guztioi, Zorionak, etorri zitezte honera? Kaixo, zorionak! Perretxikotan, Jaime, txundituta utzi gaitu gizon honek, Marinok? Txundituta, seko txundituta. Bueno, ba, zahor txokolateak. Txokolateak, hartu guztiak. Mira, ze kaja polita. Noski, Etor argitaletxearen mendiak argitaldapen bikaina. Hori ere zuentzat. Etortze utzagatik, Zabitzen zaizu edana? Eta Txibiton, zer da gartzuzuk? Ole, hori bai, behon deiala Txibiton. Eta 3 pailazuen irudiak. Txirrimirri eta Txiribitonen irudiak. Guztia zuentzat. Guztia zuentzat. Joan beharra daukagu, Jaime, nirrik ez dakiz zer dela eta, baina deika daukagu. Beraz, berriz ere zorionak eta laster arte. Agur, agur. Agur. Zergatik zeugaten hauek joan beharra? Ez diete baneri ez esan?
Postaria, pakete bat, bakarki hiru lagunentzat. Eta nola jakin dezaket benetan postaria zarela? Zera, izango naiz. Beirazazu zulotik? Tiki-tikia naiz, eta enaiz aldegatzen. Badakit, xartzezu hanka atea espitik, benetan postaria ote zaren jakiteko. Aizak mukitzu! Esan aitari edo amari ateratzeko. Enego kemen denbora galtzeko eta. Itxoin! Aurki bat lortu dut eta txulotik begiratzea noa! Aizu, jauna! Nolako burua daukazun! Meloia handi bat ematen du! Meloia! Menazkante eta ziztrina? Egon adiba orain. Baniak zuentzako paketearekin. Txe, nola nazkante eta ziztrina? Jauna, eskerrak baten bat azaltzen zaidan. Mutikoren bat, ateatzetik adar joka aritu zaite eta... Eta honelako uskeri bategatik ditzen diozu nire semeari nazkante eta ziztrina, baina no zara zu nire familiagatik honelako gaizki esaka ibiltzeko. Ni postaria naiz, Luciano postaria. Baina zer da hau? Paketea utzi aurretik dirua eske, baina ze lotxagu txida ukazuen? Ni postekoa eskaintzen nizun. Postekoa? Ostiko bat emango ditzut emendik aide simista ez bazuaz bere alagaina. Xiri ederra sartu dioguna, Puska baterako lasaitasuna kendu ziok, tipo horri. Jontxoi, karga erra, tipo honek ikarri dioguna, Hori haula aguelako iruditzen zaik. Ez nire sasoia bau. Bo. Jaupa motel, ja. Eutxi bitzat ondo eutxi diok, ja. Jape. Oztuko zaik, motel, oztuko zaik. Kontuz ibili korrienteekin. Atzekaldea zeukakon esasoia, atzekaldea. Horrengo gatzak iztizkete lehenkokoa bezala segiten. Abolio, gatzak konpontzeniak. Irisko erraina zeoko. Txiton lagundi da gauza behar ematen. Hau du gauza, txiribiton. Xipalita! Niretzat nahi dira, niretzat! Te, iretzat, mirri. Hemen irurontzat jartzen dik. Ireko jalena. Niretzat duk nik eskatu diat aurrena. Eskatzea librea duk, ez emateak ekartzen dizki kontuak. Ala filosofua, Kotxo, nik eskatu diat da bitxi, eta niretzat duk. Eta akabo. Mirri, ez aida... Nidak aproposena honen jabe izateko. Ire jabe izateko, ez aida farre egin erazien mesedez, mirri,
ire buruaren jabe zaiz eta honen jabe izangoa. Tira, Mirri, erakutsizkida, por zerto, ire galtzipurdiak, ja nolako konponketak egin dituan. Enioko hain ipurdia erakusten ibiltzeko. Ez, horren irrikitan bago, erorrek erakutsitzak. Ago, ea? Plast? Zai dira, ontoa dago. Ez dituk izterdia handiak bota konponketa horiek egiteko. Tira, Mirri, begira, ire pailazo lanak utzi, eta honena jostuntzara dedikatzea duk. Asko, baina joago izango nitu. Hori ikusi berratzeko, Hori ikusi berra dagoela, ikustekoak entzungo dituzue hemendik aurrera Mirrita. Zeuste duzua zuen. Ea ba, ondo ibili, damutuko ait. Bai, agian txiribiton urrutitxo joan gaituk izketaldi honekin, Baina beti ez diagun Mirriren menpe egoterik, Ba, begira. Hemendik aurrera, norberak bere kasa ibili beharko du. Bere bizitza montatu beharko du. Txibiton, baniak. Izango dugu elkarren berri. Etzakiat, txorotzate alazai hartzen duten bi eskalu horiek. Inor gutxiren beharra daukatela erakutsien goziak. Itxura eskolan bideren bat topatuko diat. Hortik esautuko diate, nolakoa den Mirritarron kasta. Mirri inozoa. Apustu egingo nuke, hemendik bi egunera, kale ertzean bukatzen duela diru eske. Tira, oraingoz bintzat, lana eskuratu beharra daukat. Mirri horrek aurrera hartu ez dezaidan. Txiribitonek ematen dit pena. Zer egingo du gizajorrek bakarrik. Urrengoa! Ba alda zaratzerik? Bai, gizona, bai. Bai, zure txan bat zeunde bezala. Esertzaitez. Nahiago nuke zutik egon, berroria xola espadio... Ta? Nola ta? Ez aldakazu ezer esateko. Ba, ez zaite zer bururatzen. Zergatik izan nahi duzu arropen modelua? Besterik, zerbaitetan aritu, edakit... Ta lehenago ibilia zara modelutzan? Gogoratzen naizela ez... Bueno. Honek, ez zeukan bat ere sustantziarik. Ba, hor dugu zure elbidea, eta aukeratua izan ezkero telefono zotxegingo duzugu. Eskerrik asko, agur. Ai, nik etzekin aterri honetan jendeak odolaren ordez, ura daukan edo zer. Urrengoa! Ba, enteratu naiz modelu baten bila omen zabiltzatela, eta pentsatu dut nigabe ezin basazintezketela. Ba, ederki pentsatu duzu. Ta lehenago aritu altzara modelutzan. Ba, begira, horrela, jenda aurrean ez. Baina intimidadean bai! Intimidadean? Bai, goizero izpilo aurrean. Mugimenduak eta horrela, ikasita dauzkat. Bai, elitzateke bat ere gaizki egongo, hemen zerbait erakutsiko bazen igu. Orai? Bai,
Pauso pare bat. Hemen, pasaidari gabe? Bai. Para, batzu, Xe behar genuen, zu bezalako arrotasuna eta segurantza duen modelo bat. Ai, noiz hasi zaitezke lanian? Nahi duzunean? Ui, bilar orduan zoazen bidenotara. Bilar arte? Bai. Nolako nortasuna, enuen uste horrelako modelo bat aurkituko genuenik? Ai, eta gutxi balitz. Gorputza hain egokia. Barkatu, jauna, baina Euskadiko orkestaren zuzendariaren bilan nemilen berarekin... Aurkitu duzu, da? Ba, kantari baten beharrean zabiltzatela jakin dut, eta... Kantaria, Ba. Ze izen duzu? Ni txirri naiz. Txirriano Pamparroiti. Neri beti txirri deitu izan dira. Zu beti hain bromazalea. Ez dut ulertzen. Zuni bere alakoan engainatuko, zure hautsa entzun orduko esan dut. Hau, Pamparroiti jauna da, inondik ere. Ni txirri naiz, utxutxik. Txirri lagun minentzat. Eskerrik asko, ni lagunentzat, Teo. Doroteo. Teodoro. Urte askotan. Urte askotan. Eta ze, biharko prest, biharko funtziorako? Enuen uste hain azkar onartuko ninduzuenik. Guk ere ez genuen uste, zu Italiatik hain azkar etorriko zinenik. Italiatik? Baina etzazu abotsa gehiagin ekatu. Biharko prest egon behar duzu. Bihar egingo dut lehenengo proba orduan? Proba. Arroparen proba. Bai, ordu bete lehenago egingo dugu arroparen proba. Ez kezkatu horregatik. Nire ustez badauka zergatik eskatzerik. Charles, eraman zazu, Pamparroiti jauna, Imperial Hoteleko suitera. Baina... Jauna? Eta etzazu ahotsa oztu! Artista jende hau. Bat ere ez dago burutik sano. Adiskidetuko ote dira gure lagunak, datorren astean ikusi eta jakin beharko.
Eskutiz bat bidali digute, ez dakite akordatuko zareten joan zen astean egon ziren gurekin Kontxi, Susana eta Ibon, Galdakaoko lagunak. Honela xe diote, kaixo lagunok, zer moduz, gu poz-pozik, pasaden igandeko Dondon Kikirikon programan oso ondo pasatu genuela esateko idazten dizuegu. Oso jatorrak zarete, bagenekien. Zuen saio asko gustatu zaigu guri eta hemengo ume eta helduei ere jende pilo egon zen, telefonoz deitzen, zein majo atera ginen esateko. Eskerrik asko Kontxi, Ibon eta Susanari. Eta gure partetik besterik ez, datorren astean, bazkal ostean, igandean, Dondon Kikirikon. Aio, ondo segi!